gure aurreiritzekin bat datozen edukiei, ideiei, arreta gehiago eskaintzeko joera dugu. Adibidez, ezkertiarra balima naiz, ezkertiar ideiak bultzatzen dituzten bideoak edo edukiak kontsumituko ditut lehenago eskubikoarekin alderatuta. Eta horrela, sartuko nau segun eta ze kontsumo, baina 3 astetan gutxi bera, nire ideien burbuila baten baitan. Jasoko dudan 90% inguru, izango da, nire aurreiritzekin bat datozen ideiak, baina kontuz, ze hori ematen den bitartean ematen ari da logika algoritmikoaren erradikalizazioa. Alegia, dijo apurka, eta apurka, aratago. Eta aratago. Laburbilduta, sartzen nau nire ideien burbuila radikal batean. Eian aldatu ala, neukan, nire harremana mugikorrakin, leheno neukana eta bengoa. Leheno denboa guztien neukandekin, ikastolan da hola beti maien, da mezu bat iriste zitzaitenen setxun behitzen da erantzuteko, uste nuken ez, setxun erantzun barret. Da gaur egun ja ez, haineiz pixkat despegatzen. Harreman toksikoi pixkat kentzen haineiz, baino pixkanaka. Ia da gaur egun, igual, hemendikan bihortuta igual guain idazte bali maiate, hemendikan bihortuta erantzute bali bat, markit ez dara zer gertatzen, o inkluso urrengo gunen, zte bain ikasiet pixkat diferentziatzen, ez, nik noiz beharteten erantzutea, eta beste pertsoneak bai, ez, gero behiratuko, eta teatzako, nola xe. Nei baita, ez dakit ze momentutan kriston aldaketa ukinun mobiakin harremana. Osa, lehen honitzen, lehengoa erantzutzea zitzen da WhatsAppa, ez dakit zer, baina iritzizan puntu bat esan nula, eske nik agobia dute mobiak, eta esaten, bakit ezin dutela utzi ez dakitzen bat egun, baina batzutan beharra sentitzen hunde, eske ez den nahi ikusi mobila. Egia da ere mugikor bat daukatenean, edo dozein dispositiboa daukatenean, helduon ardura da, ematea, nola kudeatu, eta batez ere nola lagundu. Nola izan bide lagun horretan, ez? Bizikleta bat ematen diegunean ez ditu galdapan bera usten. Baina mobilarekin askotan ondo tekleatzen dut, ez? Bueno, taktilak izaten dira, baina kontrolatzen duten ez asko, azkenak, kontrolatzen dute pila, ni baina askoz gehiago dakite. Jai, aparatuaz bai, bizitzaz oraindik ez.